Izapide elektronikoan nola sinatzen da eskaera? Administrazioari eskaera bidali baino lehen sinatu beharko dugu. Honetarako, sinatu aukera hautatuko dugu. Ondoren, ordenagailuaren irakurgailuan sartutako txartelaren PIN kodea idatziko dugu. Orain, onartu botoia sakatuko dugu. Zuzena bada, sartu ditugun datuak agertuko dira, baita erantsi ditugun dokumentuak eta sinadura ere. Zerbait aldatu nahi badugu, atzera egin dezakegu. Eta dena zuzen badago, eskaera bidali aukera sakatuko dugu. Behin eskaria bidalita, eragiketaren baieztapena adierazten duen mezu bat ageriko zaigu. Behin eskabidea zuzen bidalita dagoenean, pertsona interesatuak igorpenaren frogagiria jasoko du. Horrek zera esan nahi du. Administrazioak eskabidea jaso duela eta automatikoki prozedura hasiko dela. Erregistroaren frogagirian izapidearen datu guztiak agertuko dira. Hala nola, erregistroaren datuak eta zenbakiak. Era berean, prozedura hasi duen pertsonaren datuak adieraziko dira, baita diru laguntzaren xedea eta gaia ere. Halaber, eskabidera atxikitutako agirien zerrenda eta sinadura digitala azalduko dira. Orrialdearen zenbat lekutan dagoen nire kudeaketak izeneko esteka klikatu beharko dugu gainerako beste izapide guztiak burutzeko.